Kanta gogor bat kantatuko dizuet orain, Jacques Brelena. Berak kontatzen dut honek zoritxarrez gure gaztetako oroitzapenak ekartzen dizkit. Gaur ez dakit gauza hauek nola diren. Nik ja urte dexente ditut eta ojala diferenteak balira. Ta hala dira, seguru aski, baino berak esaten du bere gazte denboran maitasunaren esperientzia izan zuela lehen aldikotz 19 urtekin soldadu zegoela prostitutekin, putekin. Eta esaten du puta haiek jartzen zituztela tenderete batzutan eta beak soldaduak egoten zirela denak lerroan jarriak, bakoitza bere toalla eskuan zuela, izkurtuta, zai, noiz tokatuko zitzaien txanda eta zerbitzua ematen zuen emakumeak atarira agertuta noiz oihu egingo zuen, oh, suivant, hurrengoa! Kanta hau ez da bromatakoa, kanta hau oso tragikoa da, eta nik pentsatzen dut zenbat aldiz ez geran bizitu eta bizitzen duguna xamurkiro maitatu beharrean beti sordidez batean sartuak eta beti ejuka, oh, suivant, hurrengoa, beste bait, beste zerbait. Hauxe kantatuko dizuet. Oh, suivant, aldatu ditut hitz batzuk, berak kokatzen du gertakizuna, Frantziako toki batean nik esaldi bat aldatu dut eta lehenengo apaldian estrofan jartzen dut Bilbo zaharreko bordel ilunean. Oh, suivant, hurrengoa.